Eta hemen, hemen zer daukagu? Hemen daukagu ponentzia bat, autogobernu ponentzia delakoa, ia estan bain, eta buena. Ponentzia ia geldirik, egutegia betetzearen, denbora pasa, ari gara, baina gu geldirik egoteagatik mundua ez da geldituko, ez da gutxi hau ere, ikusten ari gara, Eskozia, Katalunia, baita trebinu ere, trebinu tarrek Madreia joango dira, arabarrak direla eta arabar gizabizi nahi dutela aldarrikatzera, eta ponentziak hortarako ere ez du astirik izan. Ponencia de autogobierno. Si no haces, por lo menos haz que haces. Es la consigna de este Gobierno y un arte que domina casi a la perfección. No se puede pedir que la dinámica política por el derecho a decidir sea liderada desde las instituciones y luego crear una ponencia en el Parlamento para pasar el rato durante un curso y medio sin debatir ni proponer nada sobre el derecho a decidir. Propósame en bat. norbait ikuste baldin badu oraindik autogobernu ponentzia dela horretarako tresnarik egokiena ez alda garaia ponentziaren saioak gure artean eztabaiatzeko erabiltzeko eta ez kanpotik ekarritako adituen hitzaldiak entzuteko EH Bilduk hainbeste pertsonarentzat larria den egoera honetan kritika eremua gainditu eta konpromiso hartzeko eremura igaro behar du. Gure ustez, Beste eredu ekonomiko bat eta beste politika sozial batzuk ezinbestekoak dira, baina jaurlaritzari egiazko aukera emanai diogu. Gure aldarrikapenetatik aldenduta lehentasun bakar-bakarrarekin murrizketa sozial bat ere ez. Posizio masimalistarik gabe aurrekontuak adosteko aukera erreal bat eskaintzen dugu. Horra hor murrizketarik egon ez dadin EH Bilduk egiten duen eskaintza sendo eta zehatza.